Nik aurrentzat idatzi izan ditudan historietan, azken aldian, nolaiteko gai serioak agertu izan dira, historien atzean, eskaitza, eta egintza, eta klasismoa, eta hontan berriz ez dut olako ezer egin dute divertimendu bat, eta bat, egin batean, eta txinik esan duen bezala, irakasle bat, aiztoa, ingelesekoa, eta ez izen bat ipiniko diote ikasle Kulero Zar ipiniko diote, eta Kulero Zar horrek ikasle egiten dizkien gaiztakeriak, eta ikasle asmatuko dituzten erantzunak horrexeko osatzen du, historia laila da, kartero xamarra, eta beste, umei denbora pasa atsegin eta divertigarri bat osatzea beste hortik gaudea, beste... Ingeles pixkatik hasi nahi, Ingeles pixka bat. Liburuak izan zizakien beste, hiru protagonista dira, hiru neskamutilak, eta bat da, emakume Hego-Amerikar baten alaba, bakarrik bizi dena, eta bestea berriz da gizon baserritar baten semea, eta baserritar hori, alargun gabe edo, eta liburuaren amaieran sumatzen da hor egon daitekeela bikote baten muina edo, baina ez da kontatzen, ez da bakarrik apunta moduan egiten ditzen. Eta, nire partetik hori xerat, Iñakik egitzango du Marasuleria zerbait,